Gabon jaun andreok, Ainhoa Etxaide, labeko idazkari nagusia dago gaur gurekin. Kontu asko dauzkagu berarekin aztertzeko, besteak beste, gaur bertan jakin dugu azaroko langabeziaren datua Hego Euskal Herrian eta apur bat behera egin duen arren, uste dugu sakonki aztertu beharreko datua dela hori. Edozein kasutan Labek eta Ela sindikatuak Confebask enpresari elkartearekin duten aurrez aurrekoak ere hauts asko harrotu ditu azken egunotan eta gai hori ere mai gainera ekarri nahi genduke. Hori guztia eta gainera Kataluniara begira jarriko gera. Joan den astean bezala, gaur ere albiste da, gaurkoan Oriol Junqueras izan da protagonista, nolabait esateko. Masek joan den astean egin bezala berak ere gaur Kataluniako beste egoitza nagusi bat hautatu, eta milaka pertsonen aurrean bere proposamena jakinarazi du. Paperik gabe egin duen ordu terdi luzeko agerraldi batean, berak aniztasunetik abiatuta, zerrenda bakarra ez, zerrenda asko izatea egokiagoa litzatekeela esan du. Hauteskunde plebiszitario batzuk egin eta ondoren konzentrazio gobernu bat osatzeko. Eta gauza bat oso argi du Junqueraskek, hain zuzen ere gero egin beharrekoa. Hauxe. Immediatament després de les eleccions, immediatament després de la Constitució, de la creació d'aquest govern, que ens sembla que ha de ser un govern de la màxima unitat possible, s'ha d'intentar exercir en plenitud la condició de país independent. És indestriable l'exercici de la independència del país, de la creació de les estructures d'estat que l'han de permetre exercir. Perquè ens sembla també que pensar que aquestes estructures es poden fer en el marc legal de l'estat espanyol és impossible. Horiek esandakoak eta hau guztia Alfonso Alonso Arabarra Espainiako osasun ministro izango dela jakin dugu egunean. Aste artea da azpimarra gehiago. Ainhoa Etxaide, Gabon eta mila esker gurekin izateagatik. Gabon, guzti. Lab sindikatua badakit, besteak beste zuen web horri aldean irakurri dudalako, gertutik jarraitzen ari da Kataluniako prozesua. Entzundezu apur bat Junqueras jauna, badago zerbait azpimarratuko zenukena bera entzunda. Bai, normalean, hauteskundeak iristen direnean dena nahastuta dena baldintzatzen dela eta badaudela adostasunak bilatu behar, baina denak norabide berdinean doazela eta beraz independentzirako bidea nola azkartu dela eztabaida, ez? Labek dio, erabakitzeko eskubideak konpromiso politikoak eta mobilizazio soziala eskatzen duela. Nola ikusten duzue, zuen sindikatutik, konpromiso politikoa? Nola ari dira alderdi politikoak? Ba, guk uste dugu ez gaudela maila ematen inor. Eragileen aldetikan mobilizazio sozial asko handiago izango litzateke herritarrei aukera gehiago eskainiko balioke eta ikusten dugu erabakitzeko eskubiderako badakola gehiengo absoluto bat parlamentuan eta hori bideratu beharrean bestelakoetan ari direla alderdi politikoak, ez? Beraz, ez gaude maila ematen eta prozesu hori erabakitzeko eskubidera eramango gaituen prozesua ez dago baldintzaren arabera egon zitekeen lekuan. Hori alderdi politikoi dagokionez sindikatuek ere afiliatu asko dauzkazue, jende askorengana iristen zerate, zuen bidea ere egin dezakezue, maila ematen ari zarete? Ez gaude, maila ematen esan dute hasieratik. Nik ez dut uste ardura maila berdina denik, baina ez dut uste ardurak nun dauden esateko esatera mugatzeko momentua denik. Guk ere aritu beharko ginateke lan mundua, erabakitzeko eskubidearen aldeko bozgora bailu bat izateko lanean, eta aukerak baditugu, baldintzak badaude, eta akordioak egon beharko liateke egin beharko genduke, eta beraz gure esku dagoen enean, egingo dugu, horrez ditugu gainetik genduko ardurak. Ainhoa Etxaide, esan dut saioa hasi orduko Labek, kalderatu zuen, eta nik hemen daukat, zuen web horrian jasota, Confebasken dokumentu bat, elarekin batera hauts asko arrotzen hasi dena eta ari dena, besteak beste, esaten duzuelako Confebaskek, Espainiako gobernuari igorritako txosten honetan, zuek biak aipatuz, eta hemen paper hauetan aipatzen da, ala da, zuen ilegalizazioerako bidea irikitzeko urratxe bat eman duela. Confebaskek dio, paper hau ez dela existitzen. Existitzen da paper hau ez da existitzen. Papera eskutan duzu. Nik uste dut paper bat ukatzeko ez direla 10 egun behar. Guk pasadan ostiralean atera ginen,
Confebaskek orduzkeroztikan irutan hitz egin du eta paper bat ukatzeko estia behar. Bigarrena horiek alegazio batzuk dira, Confebaskek bazaukan kalapitau hasieratik moztea. Ateratzea eta esatea ez, begira, gure alegaziak hauek dira. Ez du orain arte horrelakorikan esan. Eta hirugarrena eta gure ustez kezkagarriena, Confebaskek ez du ukatzen hor agertzen den eta guk salatzen dugun bideo hori egiten ari ez denik. Beraiek esatutena da, ez guk esaten duguna da, garantiak edo bermak egon behar direla, epaile batek egin beharko lukela, beraz hori mai gainean dago, ezta? Hoi da kezkagarriena. Bada kezkagarria, baina papera hau egotea edo ez egotea ez da gauza bera. Ez, papera badago, hori da esan genuena, papera badago, Confebasken sinadura dauka, eta hori hor dago eta berriro diogu, 10 egun behar izan ditu esateko papera ez dela berea. Eta gero, paperari sinesgarritasuna ez diogu bakarrikan eman, ne ustez hor badago klabe bat, eta da, baita Jaurlaritza ere, lan sailaren ahotikan, Confebasken gain jartzen dituela azalpenen premia. Beha, sinesgarritasuna, paperarena gure ustez hasieratik da dago. Oraintxe goaz Eusko Jaurlaritzaren era eta Aburtok paperaren edo adierazpenen aurrean, zuen eta helaren adierazpenen aurrean esandakoetara. Edo zen kasutan Lujua jaunak zion, etzela papera existitzen, inoiz ez dutela eta ela eta laben izena aipatu ere egin, eta egingo dutela gainera agerraldi bat hau ukatzeko. Badakite tematu xamarra nagoela paperarekin, baina ez da berdina papera existitzea edo existitzea nire ustez. Papera existitzen da eta berriro diogu papero hori guk onartuko didazu papera hau gaur egun informatikaz dakien batek ere nolabait faltsatu dezakela, Bai. Onartu daiteke, faltsatu daiteke. Egia da guk papera eskutan esaten dugu badago norbait neri adarra jotzeagatik lan hau hartuko duela. Ba, bueno, hori izan daiteke aukera bat, baina hiru gauza egiten ditugu. Lehenengo begiratzen dugu, benetan proiektu hau existitzen da, eta proiektu hau existitzen da. Bigarrena, alegazioak egiten ari diren, eta aurkitu genuen Alicanteko enpresarioen horrian, egia dela COEK, enpresario erlurraldeko enpresariei alegazioak eskatzen diena, eta hirugarrena eta kezkagarriarena. Guk hipotesi hau entzun dugu, eta guk esaten duguna da, paperari sinesgarritasuna ematen diona da, sinisten dugula Confebaskek hori egitea gustatuko litzaiokela. Beraz, papera existitzen da, hemen dago, horien esan dezakete, hau ez da azkena guk beste bat bidali, berriro diogu, hau bat zehun lehenengo egunetik moztea. Esatea, basokaten ez gure alegazioak hauek dira, eta 10 egun pasadia, eta gaur esan dute lehenengo aldiz, papera ez dela berea. Aburto sailburua aipatu dugu, bera oso gogor azaldu zen, hain zuzen ere, hor agertzen ziren, edo ustez agertzen ziren esandakoen aurka, eta zuen alde, edo azaldu zen, berak oso grabetzat jo zuen eduki hori. Gure alde baino, askatasun sindikalen alde. Hemen ez dago Confebask eta ela eta lab. Hemen badaude eskubide batzuk, oinarrizkoak direna, askatasun demokratiko batzuk, oinarrizkoak daudena, eta badago tramite bat, askatasun horiek auzitan jartzen dituena, eta guk berriro dio, ez da, ela eta laben kontrako eraso bat, baizik eta sistema baten kontrako erasoa da, eta logika osoz, iduritzen zait, Aburto atera zen, eskandalizatua, baina hau edozein lurralde demokratikoan eskandalo bat dela, hori ez dago ukatzerik. Eta, efektibamente, Aburtok ez du laberi papera nondik anatera duen ateratzen. Aburto esaten duena, izu Confebask, azaldu beharko da, hor gertatzen ari dena oso larria delako. Orain, nahikoa da Confebask esatea, nahi boz, porque gauzak berdin-berdin jarretzen dute, gaurko egunean eta ostegunean maila bildu egingoa. Horrentxe, hitz egingo dugu mailaz ere, UGT eta Komisio Sindikatuek ere esan dute, erasotuta sentitu direla. Bai, erasotuta sentitu dira, baina kontua da horrelako erasoak egiten dituen. Edo horrelako erasoen atzean ustez dagoen patronalaren aurrean zer egingo. Patronalak dio, zuek hau atera dezuela, gezurra dela, eta atera dezuela, hain zuzen ere, ostegunean bilduko den elkarrizketa sozialerako maila boikoteatzeko. Guk osteguneko mailan egongo ez ginela papera hau ezagutu, baina askoz lehenago esan genuen, jarrera hori askoz lehenagokoa da, bazekiten hasieratikan, gehiengo sindikala etzala mai horretan egongo, eta bazekiten dena dela ere, maila bere bidea egingo zuela. Hori bazekiten beraiek, hori bagenekien guk, eta hori horrela izaten ari da. Tartean, hau suertatzen da, eta guk ateratzen dugu, berriro diogu, askatasun demokratikoen kontrako eraso bat dalako, eta gure etorkizuna hauzitan jartzen duelako, eta noski, ez dugu hori izkutatuko. Guk papera hauek ezagututa gero, lehenengo gauza da, zenbatetan esatea horrelakorikan gertatu.
Zean, gaur lujoak esaten du oso gaizki pasatzen ari dela, baina bere burua ustea da, hau ezagutu indela. Hori da burua ustea. Zenbat aldiz azken lau urtetan esan digute, gu Madrideko erabaki hori ez zaigu gustatzen, baina bete beharko dugu. Eta Madrideko erabakia nola hartzen dira? Madrideko erabakia besteak beste horrelako gauzak eskatuz Euskal Herritik. Aburtok, bueno, gertatzen ari zena eskandalutzat jota gero, urrengo egunean zuek eskatu harren elkarrizketa sozialerako maila etzedila bildu, esan zuen, ostegunean bilduko zala, eta esan zuen, mai hori izan zitekeela gune egokia, hau guztia eztabaidatzeko. Okerrezpan hau gainera eztabaidatuko dute. Edozen kasutan, zuek esan atzen duten etzinetela joango, eta beraz bazekien, han etzegola eztabaidarako tokirik. Baina hemen ez dago, baina zer da eztabaidatu behar dena. Exactamente. Paper honen inguran, paper existitzen den, ez den existitzen, paper honetan agertzen dena onargarria dan, eztabaidatu dezagun adibidez benetan registrontaz. Guk esaten dugun, askatasun sindikalak eskatzen gaitu guzti hori zihurtutu daitezela Euskal Herrian. Egin dezagun behingoz gure araudiak, egin ditzagun behingoz lan harremanetako euskal esparua. Horretaz eztabaidatuko da mai horretan? Ez. Galdetu genuenean hori izango zen eztabaida esan ziguten, Ainhoa, bakizu gauz horiek hemen ez direla eztabaidatzen, gauz horiek Madriden. Hemen eztabaidatuko da honetaz, honetaz eta honetaz. Eta efektibamente gai ordenean honen inguruko adierazpen bat egiteko puntua sartu behar izan dute. Eta horretan mugatuko dira. Barrutik ez daiteke eragin kanpotik baino gehiago horrelako mai batean? Guk saiatu izan gara, egoera ez da gaurkoa. Guk gogoratuko duzue duela bi urte eserita ginen mai batean, Confebask eserita zegoen mai horretan, Urkullu eseri zen mai horretan, eta azkeneko momentuan Confebaskek akordio horreri ezetz esan zion, eta batez ere akordio horren ondoren sortu ziteken egoera berriari ezetz esan zion. Maietan eztabaidatzen da, eztabaidatu behar dena batzuen iritziz, eta guk aspaldian erabaki genuen, ez genuela horretan parte hartuko. Gaur asko hitz egin da, elkarrizketa sozialez, niko goratuko nituzke bi momentu. Bat alero gaita meretzian, guzti hau hasi zenean. Greba orokor bat deitu genuen, ez maian eragiteko aukera ez genuelako, baizik eta Confebaskek uko egin ziolako guk egin genuen enpregu proposamena mai batean eztabaidatzeari. Beraz, erabaki zuena maia ez dela horrelako eztabaidak egiteko leku egokia Confebask izan zen. Greba orokor bat deitu genuen, gogoratu behar dut proposamenak Europa osoan, ez da guk egin genuen, Europa osoan eztabaidatzen ari ziren proposamen batzuk mai batzuetara eraman nahi izan genuen, Confebaskek izan zuen hemen ez zala hori eztabaidatuko, greba orokor bat egin genuen, eta izan zuen Nikolako sindikatuekin ez sekula santan negoziatuko. Orduzkero, gaur arte, egoera. Eta egon zan beste momentu bat, eta da, Consejo Económico Social delakotik atera ginenean. Hor gogoratuko dut, bertan parte hartzen genuen. Eta bazegoen erabakiak hartzeko modu bat, ela eta alaben gehiengoa erabakigarria zan. Gurekin negoziatu beharrean, adostasunak bilatu beharrean, esan zutena zan, erabakiak hartzeko modu aldatuko dugu eta erabakikortasun hori kendu egingo diogu. Eta Lafon zan orduan horko lehendakaria, zan zuen, aizu, maira ekarri beharko liateke beste gaiak, abiadura ondeko tren adibidez eta konferentzia esan zuen, horiek ez di eztabaidatuko hemen, behaz, ez da egia mai horietan denetaz eztabaidatu daitekenik, ez da egia mai horretan akordio bila agertzen garenik, eta ez da egia hemen elkarrizketa soziala, hankaz gora, jarri duena, besterik gabe, ela eta laben jarrera ez dakit zen honolako bat izan denik. Gaur gai hori buruz Josu Erkorekak hitz egin du Eusko Jaurlaritzako bozeramaleak, entzun egingo dugu Josu Erkoreka une batean, eta horrentxe jarraituko dugu Ainhoa Etxaiderekin hizketan. Jaurlaritzak benetan maiaren aldeko apostua egin nahi du, uste baitu ezin daitezkeela aipatutako gai garrantzitsu horiek bazterrean utzi, eta besoak gurutzatzea ardura bakokeria izango litzatekeela aurrean ditugun erronka guztiak kontuan hartuta. Ez du inora aipatu, baina niri nahiko argi iruditu zaidu bere adierazpena. Justo hori esan, baina lehenago, uste Erkorekak aurrekontuetaz hitz egin duela. Maila horretan hitz egiten dena aurrekontuarekin lotura zuzena du, eta Erkorekak gauzan du. Akordio hau da, etorri dadila, akordiora nahi duena, etorri dadila, batu dadila, gehitu dadila, hori da planteamentua. Ez da egia politikak hor erabakiko direnik. Erabakia daude politika batzuk eta nola garatuko diran adostu egin nahi da. Eta guk politika horiek aldatu dezak. Guk, bai Confebaskari duela hiru urte, bildu ginen azkeneko aldian, bai lansaiari, behin baina gehiagotan aldatu dut. Gauza hauen inguruan, akordioak egin daitezke? Ez. Beraz, ez da
ze politikak egingo diren erabakitzeko mai bat. Erabakia daude politikaren gainean, ze motatako akordioak egin daitezken, aztertu eta arakatzeko bide bat da. Eta guk ez ditu akordio horiek, babesten. Aurrekontuak aipatu dituzunez, esan duzu ezuek, Eusko Jaurlaritza adibidez datorren urterako aurrekontuetan oinarrizko errentaren gaian eta halako gaietan motz geratu dela. Bai, guk hori da egiten dugun balorazioa, ba, ikusita zenbat handitzen den aurrekontua, ikusita handitzen den edo hazkunde horretikan ze atala doan gastu sozialetara. Hau da, zerbait esategatik, 4,6 handitzen da aurrekontua eta osasuna 1,1. RGI-ra bai, delakoan, aurtengo presupuesto berdin-berdin atorren urtean, prestazio hori eskatuko dutenen kopurua handituko dela bai edo bai badakigunean. Gure ustez, motzak gelditzen dira eta gure ustez pasadan urteko lehentasun berdinen gainean eginak daude. Lehentasunak aldatzea. Eta nun aldatuko zenituzkete lehentasunak, ze normalean egoten da gastatzeko 100. Bai. Eta 100 hori... 100 hori etatikan ze jungo da gastu publikora, erabakitzen da, zorraren interesak ordaindu eta gero, zorra ordaindu eta gero, eta defizitaren derrigorrezkoa den atal hori, bete eta gero. Hortikan gelditzen dena, jungo da, gastutara eta hori nola banatuko den, hori da eztabaidatzen dena. Hori, eskema hori ezin da eztabaidatu. Eskema hori ezin da usitan jarri. Eskema hori ezin da aldatu. Hoi, derrigorrezkoa omen da guk horretaz, ez da behidatzea gustatuko litzatik. Bueno, oinarrizko errenta aipatu begunez, ari zerete lanketa bat egiten gai honen inguruan, besteak beste iruditzen zaizuelako, bueno, egon diren deklarazio batzuk tarteko, gaia asko arrotu delako, badagoela jendea ez dakiela jaso dezakeenik ere. Hori Jaurlaritzak egindako ikerketa batek esaten du, pobrezia arriskuan dagoen dauden guztietatik 1,27 ez dutela prestazio hau jasotzen, prestazioa jasotzeko baldintzak batearren. Eta hori gertatzen da, askotan bideak eta ezagutzen ez direlako, baina ez da gauza berria. Hor badago adibidez energia mailan prestazioa eta prestazio hori 1,00 txiki batek jasotzen du eta urtero Estatu Espainolean horretarako dagoen aurrekontuaren minimo bat besterikan ez da egiten. Zeratikan instituzioek ez dituzte kanpainak egiten horren berri emateko, nola eskuraiteken esateko, erraztasunak emateko behar duenari bidea errazteko. Ez da bai da beste puntu batean kokatuta dago momentu honetan, eta horretan eragina handia izan du Gasteizko alkateak eta berak esandakoak, baina oso ondo txertatzen den mezu bat izaten da sarri arek esandakoa. Bai, normalean prestazioak eskatzen dituztenak, iruzurgileak dira, gizartearen kontura bizi nahi dutelako, azperrak dira nahiago dutelako prestazio bat eduki lan egin beharrean, eta aurkitzen garena behin eta berriro da, 400 eurorekin, 4-5 kideko familiak mantendu egin behar direla. Guri duritzen zaigu benetan lotxagarria arazoa izatea langabetua eta ez langabezia. Arazoa izatea bitartorikan ez dauzkan jende hori eta ez bitartekoen banaketa da beraztasunaren banaketa hori da, benetan salatzen duguna. Langabezia aipatu duzu, gaur ezagutu ditugu azaroko Euskal Herriko datuak, 1,606 langabetu gutxiago, esan digute gainera gizarte segurantzan izen demandakoak gehiago direla, lurraldek aztertuta Nafarroari agian begiratu beharko genioke daturik okerrena izan duelako, edo zein kasutan oro har zein egiten duzun balorazioa, orain honetan datua baikorragoa izan arren. Baikorragoa izan arren, bukiten dugun balorazioa da 216.000 langabetu daudela eta martxa hontan langabezian dauden horietako askok eta askok ez dutela bere egoera konpontzerikan izango ikusten ari garen gora bereagoen atzean. Bigarrena da, seguridade sozialean igotzen dena eta langabezia jaisten dena ez da berdina. Beraz, bagaudeia prestazio hori gabeko langabetuak 145 direla. Ez dute zer jasotzen. Horiek utzi egiten diote langabezian, langabezi zerbitzuetan apuntatzeari. Badakigu immigrazioa jaitsi egiten dela, langabezia jaisteko bide bakarra ez da lana aurkitzea. Beraz, egia da, datu hori hor dagoela, langabezia ez igotzea datu positiboa da, guk ez dugu ukatuko, baina martxa honetan egoerari ez zaio bueltarikan emango, eta jarraitzen dugu salatzen langabezi maila horreri begirako erabakiak oso oso eskasa direla. Bai babesteko,
eta baien egoera horretatik irteteko. Argazki horretan, kolektibo batzuk aipatu dituzu, agian emakumeak ere aipatu beharko lirateke, zebiek gaur dira batzutan, langabezi zerrenda horietara juteari uzten diotenak. Uzten diotenak, langabezian daudenean gutxien babestuak daudena, eta langabezitik ateratzeko bide kaskarrena daukatena. Eta hori dato adibidez salatzen genuena. Momentu honetan, lanaldi osoa, lanaldi partzialaren ordezkatzen ari da. Eta gainera, lanaldi partziala askotan, lanordu gutxiagorekin. Lehen 17 ordu egiten zituena, eta 700 €, orain 15 eta 500 € egiten dituena. Langabezia jaisten ari da, baina zen lan mota egiten ari da. Eta hori da, espero dugun etorkizuna. Momentu honetan, enplegua eta pobrezia bat egiten ari dira. Enplegu bat edukitzea ez da izaten ari pobrezitik ateratzeko bidea. Ez? Eta beraz, ezin dugu bakarrikan langabezi datuei begiratu. Kutxabanki buruz hitz egingo dugu tarte batean, izan ere Mario Fernandezen dimisioak irakurketa ugari ekarri ditu. Zuen aldetik esan duzuena izan da, prozesuari, orain arte egindako prozesuari atzera egiteko aukera ikusten duzuela dimisio honetan, posible dela uste duzu? Hombre, posiblea bai, beste, bai. Eta gainera dimisioa badago, esan nahi du, badagoela hor bidean aurrera egiteko oztopoak eta, oda Mario Fernandez. Beraz, oztopoak zeudelako dimititu duela Mario Fernandez ikusten duzu? Bai, dimisio baten atzean beti arrazoiren bat dago, eta normalean jende guztuara eroso dagoenean ez du dimititzen. Beraz, arazoren bat badago. Baina berak esan zuen batak izun, prozesu bat amaitu zala, fase bat bukatu zala, eta horrela dizikoa. Bai, oso no, eta poste. Naiz horrela dala, baina ziur dago, prozesua muturera nio, beak nahi zuen abiaduran eta bera nahi zuen moduan egiteko aukera balu, ez lukela dimitituko. Hor no zer gertatu da zure ustez? Nire ustez, ezagostasunen, nik bere momentuan esan nula, egongo dire ezagostasunak, ritmoekin, bide hori eman behar den urratxen abiadurekin, saldu behar degun guztia pakete batean, saldu behar degun pakete txikietan, egongo da prozeduraren inguruko arazoak, baina Kutxabanken privatizazioaren barkatu jokaldia auzitan jartzen du dimisio horrek, ez. Dimisio honek sortzen duen eztabaida erabili daiteke eztabaida hori berreskuratzeko, behingoz irekitzeko, gure ustez bai. Posible da. Posible litzateke borondate politikoa delako. Amaitu egin behar dugu, euskararen eguna izango da minutu gutxi barru. Eta euskara interesatzen zaio LAB sindikatuari ere. Interesatzen zaigu, orain ari gara plana berriro berritzen, iduritzen zaigu krisiak agenda sindikala aldatzera behartu gaituen moduan, badaudela pixkat kaltetu egin diren borrokak eta horietako bat da euskara, eta guk gauza balantzen ari gara gure jendearekin, eta da euskalduntze prozesu bat egin daitekela baita krisian dagoen lan mundu batean, eta merezi duela, beraz, biharko eguna berriro ere aprobetsatzeko dugu hori aldarrikatzeko, eta berre, datorren urtean urratsak emateko gai garen. Ainhoa Etxai, eskerrik asko hemen izateagatik, adi jarraituko ditugu gaur mahai gainean izan ditugun gai hauek guztiak, eta izango dugu seguru aukera aurten ja ez dut uste gaina datorren. Urte berri hon, ardun. Urte berri hon, ondo pasa gaunak, elkarrekin egoteko. Eskerrik asko benetan eta laizter arte. Zin marra egingo dizute gaur ona bildu direnak, Zigor Urkiaga gabon eta ongi etorri. Etziar Nogueras gabon, ongi etorri. Mikel Izagirre gabon eta ongi etorri. Horentxe dator Adrian Zelaia bera ere. Nahi dezun tokitik hasia zin marra. Hasieratik, lehenengo puntua izan da Katalunian asunto, ezta, eta han, bueno, Ainhoa Etxai aitortu zelan, hemen ez agentek ez dabela maila emon, ezta, inork ez dabela emon, ez alderdiek, ez sindikatuek, eta beti begiratzen dugu inbidia pur bategaz Katalunian gertatzen den prozesuari, ezta, eta bueno, norbenak autokritika hori egiten badau, bagian, batasun edo, eure daukaten konsensurako bidean jartzeko denen gurratzen ditzatek. Eta gero, hainbat punto ikutu dauz, baina niri asko interesatu zait, iruzurgile presuntzio horri buruz esan dituena. Ez da zelan, geudeko gu babe sozialaren sistema honetan, badaude sistema guzti hori kolokan ipini nahi dutena, nire ustez guztiz populista direzen mesuekin. Eta zelan, onartu behar dugula, geure ongizaterako
oso garrantzizkoa dela babes sozial sistema hori, eta hori bai egiten gaituela geu ezberdin. Geu gauza asko dekogu ezberdin geure ekonomian, baina hori, hori da funtsesko gauza edo lehenetariko, eta gero, bueno, puntu asko, baina ez dit zapalduko azpimarra. Ez zapaldu azpimarra, gero izango dugu bigarren txanda bat, azpimarratu ez badut ezuk azpimarratu nahi zen duena, itzigarren esan. Bueno, barduan nik ere gauza bera egingo dut. Bai, bueno, egia esan, gauza interesgarri askoren artean, bueno, esan neko mezu, bueno, ba, gogorra edo behintzat tinkoa izan dela, eta era berean ere autokritikoa, eta, bueno, ba, horre, zigorrekin ere bat nator. Uste dut, azpimarratzeko dela Konfebasken agiri posible horrekin edo aipatzen den agiri horrekin Ainhoak egin duen komentarioa askatasun sindikalarekin lotua, hori dela benetan horretaz hitz egin behar dela, eta gero ere ba, azpimarratzekoa iruditzen zait, bueno, ba, hainbat gune, bueno, parte hartzearen garaian sartzen da garen honetan, bueno, ni behintzat konbentzituta nago, kontua da ze ritmotan eta ze bide eramango dugun bakoitzak, baina bueno, kasu horretan ba, aipatu da elkarrizketa sozialerako mailarekin lotu nahi dut. Momentu honetan, ba, Ainhoak aipatu ditun gauzekin lotuta, esan nahi dutena da, ba, azkenean, no, zer mailak egondare, guneak egondare, erabaki prozesuak nola gertatzen diren edo zertarako edo erabakitzen den gune hoietan klabea da. Eta bueno, berak behintzat garbi argi eta garbi izan du beraien ustez ez dela horrelakori gertatzen, eta bueno, hori ustez oso kontutan hartzekoa dela gero horrek ondorioak dituelako. Miguel Izagirre. Bueno, bat egingo nuke esan dira hainbat gauzekin, baina nik zea bat horko egin duen argazki bat egin gelditu gorentzak ez. Hau da, akordo soziola horretarako hasi danean nola baite trajetori historiko hori kontatzen, esaten digu nun zer proposatu dan eta ukatzen dan diskusioa. Eta hurrengoan ere bai, hurrengoan ere bai, hurrengoan ere bai. Beraz, beti eramana dituzten sindikatuak nola baite esateko debate akotatu batera eta baldintzatutako debate batera. Eta, klaro, hori gizarte honek hori ezin du horrela planteatu, edo ze inungo kasoetan. Beste goz bada, adostasuna iristea bai ala ez. Baina, nun aktorea idi, limitea jartze zaizkion, debate hori asteko garaian esan ez, hau ez da gaur hemen tokatzen. Bueno, ba, esaia, zun noiz tokatzen dan hori horren diskusio hori egitea, ez inoiz ez, orduan ze egiten dugu hemen. Beraz, nik uste trajetori horren egin duen argazki hori importantea dela, ulertzeko, gutxienez ulertzeko, zatik, gizarte arrunt batean esaten dizu edozeinek, ez hauek diskusiora eta akordio mai batean eseitzera ukatu egiten dira, eta jendea esaten du, nola leizke sindikatuak edo edozein aktore sozial ukatzea mai batean, negoziazio mai batean eseitzeko ukatzea. Claro, historia jakiten dezunean eta dakizunean, trajetori hortan guzietan baldintzatu dala mai hortan diskutitu behar dan edozein gai, claro, horrek jartzen ditu egoera batean edo onartzen duzu edo ez. Claro, hori da kuestioa. Azpimarra gehiago. Bueno, baina horren ari da dinot ez, edozen gaitan mai horrek igual ez dauka eskuduntzarik. Erdo zerri buruz egin alda beroa, bai, baina akordia gartzeko, hartu behar diz akordia, geure direzen eskuduntzen barne. Ez dela, ba, bueno, ez que ingo zeuta bizok, egin dezeko akordio bat, BBB bat erosteko, baina ez que ez dugu ingo gaitasunik ez dugu lako. Beraz, bueno, bakoitzak eskuduntzen barne. Azkoz be, grabe gara, zelan gagozan egoeran egonda, nun lan baldintzak horren beste, ba, zorroztu diren, ba, dago alako debate bat mai gainean, eta alako baten konturatu gara, ba, dago la planteamendu bat, edo sinizgarritasuna emon edo esen, baina ba, debate bat badau, esaten da bena, ba, autonomia erkidegontan, euneko irurua gehia ordezkatzen dituzten sindikatuek, legez kanpo gutxi nahi dituztela, orduan, noiz eta 2008 urtean, hau da, krisiaren ondoren, egon direzen murrizketan ondoren, noin urrengo debate zein da, sindikatuak bai edo ez edo, zelako sindikatuan editugun, nik horri bai emoten jo dala garrantzea handiena. Garrantzea handia, beraz, zuk sinisten duzu Konfebasken... Nik sinisten dut debate bat dagoela. Eta paper hori egiazko edo ez izan ni ez dakit, ez dakot argumenturik esateko benetazkoa den edo ez, baino argi da hori globo sonda bat izan, edo ez izan debat hori mai gainean deko gula, eta gehu badakigu amen, ilegalizazioen debateak zertarako balio izan duten, egon direzen gehiengoak aldatzeko.
Itziar, eta oraintxe Adrian Zelaia, eh? Bai, bueno, esaten nahi garen arekin lotuta nire, ez nago erabakiak nun hartzen diran, argi uki behar dela, eta ez dela edo zein tokitan ezin dira hartu, ados. Baina horrek, bueno, ez dakit, kezka sortzen dize, esaten nahi geha, ehuneko hirurogeia ordezkatzen, langileen ehuneko hirurogeia ordezkatzen duen indar soziala, ez dagola, ados, olako mai batekin, ba, horrek ere ja, ba, ez dakit, kezka sortu ezake. Eta gero, nik lotu nahi dut beste berak egin duen langabeziarekin lotuta, aipatu dituen kontuekin, baina batez ere niretzako garrantzitsua izan da, esan dunean, lotxagarria da arazoa izatea langabetua eta ez langabezia. Orduan, niretzako momentu honetan gaude pixkat krisi horretan edo egoera horretan. Leno, oraingo paradigman edo oraingo sisteman, ba, beste modu bate hartze zean erabakiak, eta nahiko aurrea zihoazten, eta bueno, kolokan jartzen ziren, baina ezain, eta gaur egun horrek bere mugak ditu ja, haundia gainera. Eta orain, gu izatea, erabaki ez degunok eukitzea, gertatzen ari denaren errua, eta komentario asko eta mezu asko daude zentzu horretan. Orduan, ba, bueno, nik uste dut, ba, hori, ba, bakoitzak bere erantzukizunak hartu behar dituela eta gogo eta beste erabateko komentarioak egin, baina ez dute Mayra etorri nahi, bueno, arrazoiak ikusi beharko dira ere bai. Mikel? Claro, presupuestoekin dauden dato bat azaldu. Eta Adrianek orain dela 15 egun hementxe bertan mai gainean hartu zuen gaia. Hau da. Itzuki duzu Adriani gabon esaten zemen dago eta ez dut esan gabon. Ongi etorri, oraintxe zatoz. Bai. Claro, eske alde batetik gan diskutitu du ongizateko neurriak ez dakiz zer bai gizar eta Adrianek esate zuen orain dela 15 egun. Bai, baina paraleloan nun hartzen, bueno, hori horretaz hitz egin zu orain dela 8 egun. Paraleloan nun hartzen dira neurriak langabezi horren aurkako lanak egiteko, lanpostua sortzeko autoritua. Eta puntu batean ikusi dugu zertan mamitzen ari diren. Hau da, investigazio lanetan presupuestoa jetxiaz. Hau da, oain dela 5 urte, oain dela 10 urte, oain dela 15 urte esaten eginen, oizala bidea, hortikan zetorren etorkizuna, irakaskuntza, investigazioa, formazioa, ikerketa eta garapena. Eta oain, darrepentean, presupuestoa goiti bera. Zerta jokatzen ari gera? Eta 5 urte dara mazkio krisian beharrenen, 5-6, edo ja ez dakitzen bat. Eta kuestioa da, hortuan, bazirela, ekonomilariak esaten zutenak, paradigma horiek aldatzen etziran bitartean, krisiari bueltarik emate getzegoela, ez da beste 10-15 urtean jartzen zuen. Eta gaur ikusten ari gela, ja 6 pasa ditugula, eta beste 10 urtean, honi buelta emango dion, oizporik ez dagoela. Beraz, hori da kuestioa, planteatzeko, gero, Ainhoak esan duenarenan, diskusioa jartzen diranean, ze diskutitu behar deu, gai honetan diskutitzen hasten gara? Nun? Nola? Zenekin? Presupuestoa egiten geranean, bueno, itanik egingo izkio akordioa, jartzen dio, firmatzen dio, 3-5 milioi gehiago, 8 milioi gehiago, 13 gehiago, firmatzen dio, eta punto, se acabó. Eta gizarte etorkizuna eredua, noiz egiten dugu azterketa hori, noiz egiten dugu reflexio hori. Porque orain gertatzen ari dena da, betikoari bueltatzen gaiera da. Noizko bideratzen dugu, oinbeste milaka langabetuen, ze urteko 2000 lagun lanpostu berri sortuaz, noiz hemendik 200 urtea hau. Adrian Zelaia, zurekin naiz, nahi balin badezua Ainhoa Etxeidiri azpimarra egin lehenengo, gero Mikelek ere jarri du kontu bat ikerketa eta garapenarena azpimarratzeko modukoa daukaguna, nahi dezun tokitik esetan. Bai, Ainhoa Etxeidek esandakoarekin lotuta eta zuek esandakoarekin lotuta, bai, nik uste dut oso importantea dela, garrantzi handikoa dela herri honetan, hausnarketa sakon bat egitea sindikatuen egitekoari buruz, bai arlo sozialean eta bai arlo ekonomikoan, bat ez behin nik uste dudalako oso hausnarketa desitxuratuta eta desorekatua izan dela hainbeste urtetan, arlo ekonomikoan gura dozu eta baita arlo mediatikoan bebai. Zerretatzen da, nik uste dut, bueno, gure kasua berezia da, gura dozu, bi sindikatu ditugu, ELA eta LAB, sindikatu gogorrak direla, gogorrak, baina serioak.
eta hori oso gauza importantea da, eta onartu behar dugu aktibo moduan, herri honen aktibo oso importante moduan, zergatik. Nik uste dut sakonean gertatzen azpian dago nolabait desoreka bat, desoreka gure egoera sozioekonomikoan. Alde batetik, egoera produktiboa eta egoera instituzionalen artean. Eta hori zenbaki konkreto baten ikusten dugu. Hora, biztanleko barne produktu gordina, gure kasuan, Espainiarekin konparatuta, da, 130%-en altuagoa. Eta hainbestetan, ba, enpresariak eta, bueno, hainbestetan, 20 urtez, ibili dira, keju, gure soldatak 120% altuagoak direlako. Horren errudunak nortzun ziren sindikatuak. Holan ezin da konpetitu. Hori ezin da leian ibili, gure enpresak ezin da beholan, holan jarraitu, errudunak nortzuk sindikatuak. Ez? Baina, klaro, konturatzen da zara, ba, zifra bietaz, karo, soldatak 120% altuagoa dire, izan behar direlako. Gure produktibitatea 130% altuago dalako. Oso naturala zen egoera horretan, egoera oreka hori, herri honek behar zuen oreka hori, baten batek ere lortu behar zuen, eta ziurazki euskal sindikatuek izan dire egoera horreri erantzun diotenak. Orduan, nik uste kontestu hori oso modu serioan aztertu behar dugula, eta sindikatuak bai arlo sozialean, eta gerora behira ziurazki bai nolabait beste etorkizun berri bat martzan jartzeko euki dezaketen egitekoari buruzan. Ikerketa garapenari buruz datu batzuk baditugu, agian momentu honetan aztertu genitzakenak, Euskal Herriari begira batez ere, gero denborari bagendu, Europari eta Txinari eta ere begiratuko dira. Euskal Herriari ontsi atera dira datuak, Eustatek atera dituen datuak oso adierazgarriak dira. Bueno, igaz, 104% jaitsi zen, ba, IGIgen gastua, elkargo autonomoan. IGIgen, ikerketa eta garapenean. Ikerketa eta garapenean. Eta, holan, barne produktu gordinarekin konparatuta, pasatu ginen 2,06%-tik 1,89%-ra. Claro, oso aldaketa adierazgarria da, alde batetik, bueno, 102%-a berriro jaisten gana ari garela, ba, krisia hasi arte, azte gemilean, bueno, nahiko ondo igotzen, ba, oso maila bajutik, baina nahiko ondo, eta berriro jaitsi gara 102%-tik azpira. Eta hori oso adierazgarria da zergatik, ze hain zuzen, Europar Batasunaren bataz bestekoa 102%-an dagoelako, 102,02%-an. Orduan, berriro geratu gara Europar Batasunaren batazbestekoaren azpitik. Eta hori oso gailarria da, ze, klaro, Europar Batasuna hemen historikoki mitifikatuta dukogu, nahi, klaro, zifra horiek Europar Batasunaren entzat lotzagarriak direlako, ze, askoz bajo, hogak dire, Estatu Batuak, Japon, eta abar baino, ze. Eta oso bajoak dire, zifra horiek, konpartzen baditu, gure helburuekin. Gure helburuak dago zehaztuta, zientzia eta teknologia planean, 2005-erako egin zana, eta aurrekusten zen, 2012-an 102,13%-tik, 2013-an pasatu behar zela 102,25%-ra. Eta hori gertatu gari justu alderantzizko bide hartu dugu, eta 2,06%-tik esan dugu moduan, bajatu gara 101,89%-a. Claro, momentu honetan hori hankasartze historiko bada. Ziurazki gure politika ekonomikoan Espainian edo Grezian edo Italian edo Frantzian ez, bai hemen, igual, elburbi funtsezkoena esan defizita, esan zorra, esan pausan. Hauzan, teknologian eta prestakuntzan egin behar zan eraina eta justo kontrako bide hartu dugu. Bai, baina nik uste, hemen, gauza nazten da bizela, ze azkenean IGG hori da inbertzio bat, eta gau, debatezi dugu aurrekontuen gai batean, aurrekontua da gastue. 2005-tik ona gauzazko gertatu dira, ezta, batez be gertatu da, krisian sartu garela, eta lehentasuna baldin bada gastu soziala bermatzea, baten bateko erdin berko da, honi ez nator ados lehiakortasun eredu, edo, bueno, estatuan dagoen lehiakortasun eredurekin, ze bakarri deko arrazoi bat da lan faktoria jaiztea, punto, eta ez daugei egorik, eta holan saltzen duzu, egize da, hori etorkizunera, ez hori zera inora, eta bai inbertidu behar dela, baina nik ez dut uste aurrekontuek, enpleoa sortzen duten aurrekontuek, inpini behar da, baliabideak ekonomi batek enpleoa sortzeko, eta ekonomi batek enpleoa sortzeko behar da inbertzio pribatua, bai administrazio batek bidea ipini behar da, baliabideak mai gainean ipini, baina hemen gauz nahazten. Aurrekontu batean gastua eta gizarte batek beren investigazioetan egiten dauzan inbertzioak, ze inbertzioa, inbertziorik handizena gizartea berekin behar da, bai lehenengo eta behin
finantzioki ahalmena dekolako inbertsio hori egiteko, eta bigarrenik, eske beste irtebidek ez dagoelako. Herri txiki batek, geure moduko herri txiki batek, lehiakortasun horretan ez badeko irizpidea, kale. Miguel. Bai, baina ez nago ni ados honekin. Hau da, egia da, inbertsiorik parterik importantena, iniziatiba pribatuek egin behar duela. Baina hori egin ahal izateko, gutxienez base ekonomiko eta antolakuntzakoak, eta Euskal Herrian sortu diran gai horretarako guneak beti ondu dira konpartituak estamentu administratiboa eta iniziatiba pribatuen artean. Zentro teknologikoak, investigazio zentroak, abar-dabar, konpartituak izan du dira. Konpartitu horretan, kuestioa da, administrazioa bere aportazioa jetxi egin duela. Osea, hori da kuestioa. Eta beraz, momentu krisi egoera batean, egia da, gai sozialak mantendu alizateko produzioa behar bezula, eta ezinbestean, fakturatu behar da eta aberastasuna sortu, gero banaketa hori inalizateko. Kuestioa da, aberastasun hori sortzeko base ezauepen base batzu jarri behar dituzula horrekin aurrea joan alizateko. Horretan, nik uste dut Euskal Herrian eredu txukuna bultzatzen ari zala krisian aurreko urteetan, nun konpartitzen ziren inbertsioiek administrazio publikoa eta iniziatiba pribatuen artean, zentro teknologikoan bitartez, abar-dabar, eta hori hautsi egin dela, hori da kuestioa. Ni ez dut ukatzen iniziatiba pribatuak eta produzioari lotutako investigazioin behar ez denik. Ados, ni horrekin ez du diskutitzen. Hemen diskutitzen ari gara, momentu honetan da, administrazioak bere kabuz eta bere aldetik indituzen rekorteak. Itzi arte zigor, nahi. Bai, nik IGG-arekin lotuta aipatu, bueno, aurretik esan, hori dala bidea argi daukat, baina hemengo eredua daukagun herri izaera ekintza egiturarekin, bueno, nire ustez, errebisatzeko ere bada berrikustekoa. Eredu hori planteatu zanean, inbertsio portzentaia handiena publikoa da, edo zeharka publikoa izan da. Portzentaia handi batean hori gertatu da, klaro. Horrek, eta nik dakidala, eredua zan, ba, Alemaniako eredu, gestea, baino krisian aurretik, gestea, inbertsio publikoaren portzentaia eta hilotzen jutea, eta erdia eta erdia lortzea. Baina hori lortu baino lehen, krisia etorri zan, hori Adrianeko beto jakingo du. Eta hor gertatzen ari zaigu, atazkoa nire ustez. Eta horrekin lotu, eta beste, orduan horri eman bartzaio berrikuzpen bat, baina ez jetxitak ito, guazen ikustea horrek ze irten bide daukan oraingo egoeran. Baina leheno, baina inbertsio publikoa, bueno, portzentaia handia gonda inbertsio publikoa igeigen, behintzat sektorea handi batean. Ez beste lekuekin konparatuta alderantziz gertatzen da. Alemaniarekin konparatuta ere bai. Hemen inbertsio aski tradizio gatik eta gure instituzioak inbertsio pribatua igean. Hemen handiago da inbertsio pribatua bai. Alemaniarekin konparatuta adibidez. Bueno, eta gero beste gauza da, IGG-an zertarako edo horrek ze emaitzak edo horren ondorioak ere aztertu beharko liratekela. Eta hor, gabezia handia ditugu. Baina nik esaten dut, ez horri uko egin behar diogulako, baizik eta hori hobetzen badugu sistema askoz efikazagoa egingo dugulako. Claro, nik hori uste dut mai gainean hori jarri behar dela. Hobetzeko kontua ez da bakarrik aurrekontuak, aurrekontuak oso importanteak dira, baina hori da tresna bat. Claro, hor dagoz legeak, dagoz finantziazioa, dagoz erreforma estrukturalak, tresna asko dagoz tresna politiko asko dagoz aurrekontuetatik kanpo. Eta hori da hain zuzen herri honetan urte hauetan gertatu ez dana. Gara, hori aurrekoan egizaten genduna, aurrekontoi begira, gastu soziala gora, gastu soziala bera, bai, baina dagoz beste gauza asko, prestatzen da bela, bai, hemendik bost urterako gastu soziala, hemendik bost urterako gastu soziala, orain goikeik jeda, eta ez bakarrik hori, hemen aitzakia beti da krisia, baina hori aitzakia da, batez behar gure kasuan, seguk ez ditugu duki krisialdia lehertzen danian, ez zor privatoren aldetik, ez zor publikoren aldetik, beste batzuk ikuida bezarazoak. Eta zer egin dugu, besteen dinamikaren arabera mugitu gara. Eta ez, gure kasuan, hain zuzen, hauze zan apostua. Zer gertatu da urte hauetan, gure etzat referentiak izan behar diren kasuan. Alemanian behitu zenbat nola jarraitu dian, doik eta politikak eta. Lau, bi ematamarretik aurrera, lau urte hauetan, IGG-en inbertsioa euneko 18an haunditu da. Txinan euneko 80an.
hori, Europatik kanpo, hori dalako gure referenteri importantena kompetentzien aldetik. Eta hemen, euneko langoan jatxe, lau urte horietan. Baina lau urte horietan be, gure barne produktu gordina jaitzin. Da, ben, inor ez dago adoz, esatez, ba, investigaziorako diruk ez dela mun behar, baina, karo, a ber, nondik dator dirue? Diot, krisialdiak geure lehentasunak aldatu ditu. Lehen hainoak aipatu dau eskoeraren gaiari buruz. Eta lehentasunak aldatu indi. Egize da, igual, iparrorratza, ba, beste batera, junzak gula. Ez que hori da importantea, eta, berar, eta, on, eta junbal garela haintxineko gerara, baina karo, egoera ekonomiko zehatz baten. Krisialdi garaian, nun geure trimestre pasata, geure ekonomia jaisten zen, ba, gatza da, o sea, erraza desatia, ez que gitxeo inbertu ditzen da, baina ez que lehentasunak aldatu egin dira. Eta herri honen lehentasunak lehenengo izan diz, gastu soziala bermatzea. Eta gastu sozial, lehen nahi nua gaitortu da, horren estudien arabera, datorren urtean, ondino, babes sozialeko gastu handia izan beharko da. Eraz, zorretan sartungo gara, igual, hori itxarmentu beharko da. Geu, zorra eskatzeko presgagoz baldin eta zorraren diru baldin badoie investigazioareko adibidez. Eta orduan, bai, hande bate bat sortu ditzatekela, baina, karo, gauza da, geure azkenengo sortzi urtetan egon den krisialdiak lehentasun guztiak aldatu dituela, eta horren paguetako bat da, hau, ez dut uste dela erabaki politiko bat ez da, nik ez dut inbertiduko espar honetan, ez, baizik eta ezke beste lehentasun batzu ditu. Pues hori da, ezke ez da jarri lehentasunen artian, hori da. Bai, pini barko dugu. Hori zentara zuan, claro. Bai, ezke hori da, nik hortan rekalkatu nahi, eta da, ezke orain dela zortzi urte ere, politiko guziak eta indar sozial guziak aldarrikatzen zuen hau zalabirea etorkizuna bermatzeko. Beraz, eta atakari txikien harrapatu den garaian, rakata, fuera. Hau da, atakari txikienean, ja, zalantzan jartzen dugu, gizartean adostutako konsenso hori. Zer balata? Hau da, badaude gauz batzuk, nahizta egoera aldatu, zuk nahi eta nahi ez mantendu beharra daukazuna. Rumbo hori mantendu behar dezu, ekaitzik gaundienean ere, zeh, beste gainentzean, aterako zea beste auskalo nondikan. Baina, errekaudezio onda azkenen urteetan, nioak, mantendu behar dugu, orduan nondi murriztuko dugu. Nioak, hau mantentzeko, zein esparruta murriztuko dugu, nioak, ekonomiaz badazten, errekaudezio aretatxikego da. Errekaudezio gitxikego arekin, aurrekuntuan, ingreso gitxego da, eta orduan, ingreso gitxekin ezin dozu gehiago gazta, baldin eta zorretan ez bazara saltxe, baina azkenean ezke zorra izan da krisi honen errudun, orduan, karo... Oizan gure kasoa? Gure kasoa? Zorrarena? Gure kasoa zen gure ekonomia zela, azten, eta azten ez den ekonomia baten, geure ogasunek ezituztela errekaudoziak egotzen jaitsi baizik. Baina, bihar sozialak igo errekaudoziak jaizten den bitartean. Krisial erretuta gero ditugu urte batzuk nahiko lasai, presupuestoen aldetik, eta ez da egin behar zan esfortzua, eta ez dagoen lehentasun artian. Gure esaten gendun orduan. Presupuestoak gero eta zailago izango dire. Eta orain, beti argumento horrekin, urrengurtean, gero eta zailago izango da, krisia jarraitu eta gero. Alemanian lehenengo, 2008an ja, hasi ziren, murrizketak, presupuesto guztietan, salbo IGIGen, ahonditu. Ni ados nago, Isierrek esan duenarekin. Eta leheno, urteak esan duenarekin, hau da, laguntza sozialak, razionalizatu eta oso ondo, zehatu behar dira, kontrolatu behar dira eta gauzak egin, eta investigazioan, gastatzen den diruaren efizientzia ere neurtu behar da, ose, ezin ezke izan hori, zaku bat, fondorik gabeko zaku bat, eta terren hortan nik uste dut zerbait ikasi beharra badaukagula. Beste herrialde batzuk gure diruarekin gehiago lortzen dutela, eta hori da gure apustua baita ere. Aizu, Kutxabanki buruz ere hitz egin dut Ainhoa Etxaiderekin, eta, bueno, uste du, Mario Fernandezek dimisioa eman izanak, atzera urrats batzuk, bere ikuspuntutik positiboak liratekenak emateko moduan uzten duela prozesu hau. Gai honi buruz, Kutxabanki buruz hitz egin du gaur, nahi honen gainera ekartzen dugun beste hausnarketari haren ahotsak, Iñaki Soto da, Garako zuzendaria. Eta berak etorkizunari begiratu dio gehiago entzun. Kutxabankek zuzendari berria dauka, baina Kutxabanki buruz dauzkagun eztabaidak zahar-zaharrak dira.
Fase berri honetarako eztabaida berriak behar dira, eta ezkertiar eta abertzale ikuspuntu batetik, Kutxabanken eztabaida determinantea da herri honen etorkizunerako. Hiru dira nere ustez ardatz nagusiak. Alde batetik eta gaur egun hori da urgentziazkoena, pentsatu beharko genuke, aztertu beharko genuke ze puntutaraino gaur Kutxabank laguntzen ari den euskal familiak laguntzen ari dituen euskal familiak eta euskal enpresak. Hori delako bere funtzio zuzena gaur egun. Beste alde batetik aurrera begira euskal erakundeentzat bidelagun egokia ote den proiektu estrategikoak aurrera ateratzeko, eta horrekin batera ikusi beharko genuke noski zeintzuk diren proiektu estrategiko horiek. Azkenik, eta hau da garrantzitsuena, pentsatu beharko genuke euskal sistema finanziero bat osatzeko lan horretan Kutxabankek ze funtzio bete dezaken, eta horretarako publikotasunaren auzia determinantea da, baita lurraldetasunarena ere. Ondorioz, urtetan, ezkertiarrok eta bertzaleok beti egon gara pentsatzen termino oso laburretan, kortoplazistetan, eta gure eztabaida nagusiak izan dira alde batetik obra soziala eta beste alde batetik eskubide soziolaboralak. Aurrera begira, gai horiek garrantzitsuak baldin badira ere, ez dira gai nagusiak. Eta pentsatu beharko genuke nola egiten dugun, benetan Kutxabankek bete desan herri honek bankuaren ikuspuntutik, sistema finantzieroaren ikuspuntutik dauzkan erronkak aurrera ateratzeko, tresna baliogarria izateko erronka hori. Iñaki Sotoren hausnarketa, esan dizuet etorkizunera begira jarrita zela, Zigor? Bueno, gauz askotan bat, baina gehienetan paterez. Dinot, Kutxabanken funtzioa da, Kutxabanke bakarrik ematen dozu maileguak, Kutxabanke bakarrik hartzen dozu gordailuak. Badirudi, hemen dago lalako protagonismo, gehiagizkoa esan ez, eske Kutxabank da sistema finantziero, eske Kutxabank ez da sistema finantziero, sistema finantziero ama doz beste aktore batzuk. Eta beste aktore horrek behar bai, ba, ekiko da beren funtzioa. Dinot, nik ez dakit zer gati jun zen azkeneko zuzendaria, eta zer gatik etorri lan barriz ere. Debate hortan ez dekot argumenturik, baino ardatza egizera aldatu behar dela, eta ez bakarrik, hortan bat nator, ez dela bakarrik ia gastu sozialekin zekertatzen dugu, edo, bueno, gizarte eredura egin zekertatzen dugu, baizik eta Kutxabank nora doien banku bezala. Ba, bueno, Kutxabanken jabek erabakiko beharko dute, eta esker eta abertzaleok badagoz organoetan ordezkatuta, eta han esango beharko dute. Nik ez dut, eske banku baten jopuntua ez da 2 milioi pertsonen artean abian egiteko debate bat. Eta hori, bankuetxe bat da, eta Kutxabank bankuetxe bat da. Bai, bueno, enator bat, ikuspegi horrekin, ez da bankotxo bat. Nik uste dut funtsezkoa dela gure sistema finanzieroa, euneko berrogeia inguru, ez da bakarra, baina da oinarria. Nik uste dut bi gai ez da baiatu behar dile, bueno, hiru esan dago Iñaki, ez? Aber, bata da estrategiko groz, ez? Bueno, gutxi gara era esan dako bidetik, hau da, zen izan behar dan Kutxabanken funtzioa gure ekonomia, oroar. Ikustet, horretaz hitz egitea oso importantea dela, azte honetan, azte buru honetan Iñaki Jonazua, idatzi dago artikulu bat, oso interesgarria da ikuspegi horretik, nolabait oraingo eztabaida instituzionaletik aratago joan nahian. Baina badago ondino derrigor egin behar den eztabaida instituzional bat, eta nik kokatuko nuke konkretuki puntu baten, hau da, banko fundazioetan. Ze, klar, gauza batekin edo beste batekin hor dago oinarri instituzional oso desorekatua, banku fundazioak direla, eta zeo zerekin behar da horrekin. Oso egitura disfunzionala dela, badakigu, bueno, ze eztabaida egondan aurten horretaz, arrazoi normatiboak edo jarri dire maiganean, baina, bueno, teorian legea bete da, eta horrean, prinzipioz orain, eskuak gutxi gora bera, aukerak zabalik dagoz, gauza bat edo beste bat egiteko, eta nik uste dut hori dela ointxe bertan aztertu behar dela. Banku fundazioekin zer egin? Banku fundazioak prinzipioz pensatuta dagoz privatizatzeko, hori da hoien helburu politikoa, akziodun pribatuak gero eta indarra handiago eukitzeko, bestadetik oso egitura disfunzional daukie, barakizue, persona fisiko batzuen eskuetan usten dabela jabetza, eta hori oso gauza arraroa da edo zein sistema, gobernu sisteman. Ez da, behin-beineko egitura dela argi dago, eta hori oso ondo pensatu behar da, nik uste momentu honetan zer egin horrekin. Miguel. Bueno, nik egia esan, Kutxabankeko, bueno, Mario Fernandezen dimisioaren barruan, hombre, hor kontrasanak egon du irala, evidentea da. Behin baina gaiotan, berak, bere bidea markatuta zeuka nola iritsi nahi zuen. Beste gauzpa da, diskusio egon ezkera, zer rimotan egin behar dan, nola, zene parte hartu behar den gaiotan,
banko fundazioen zuzendaritzak, abar da, hor beste gainontzeko histori guzti daude. Hori aurrea ezin eamanak, segura asko, behartu du momentu honetan erabaki horiek hartzera. Nek kontraesan horiek, artikulu horietan, edo Urkulluren deklarazioak, eta gainontzekoak izare, neurtu behar dira hor, saltz horren barruan, olako gertakizunak gutxinez, sumagarri egiten duela, egun batetik besteako, derrepenteko dimisioek, eta gainez alternatiba presentatu. Bai, ni pentsatuta nahiko, bai, baina aizu barkatu ez dizut, inoiz entzun. Araia, banku egiten da neunean, dimitituko zenean, ez dizut entzun inoiz. Entzun dizuten nahi, gero privatizazio mailak, eta bolsara jun behar dezula kutsarekin, ez da hori dan entzun dizut, baina zure dimisio horik ez. Horain arte binipin, ez da, eta derrepente egun batetik bestea, pinpon, da ina dago. Bueno, hori susmagarria da. Nik uste dut, zelaia planteatu duen diskusioa, alegia, ze funtzio jokatu behar duen kutxek. Bai, egia da, ez da emaile bakarra, baina da, herrialde honetan funtsezkoena, ehuneko 40-arekin, baina gehiago, eske bere jabetza ez da pribatua. Hori da kustioa, hau da, kutxaren jabetza ez da pribatua, diru publikotik eta herritarren artetik etorritago dirugaren nada, ez da pribatua, beraz, berarekin egin behar dituen jokabideak ezin daizkia izan beste bankoetxe batek, beste kreditoetxe batek egin daizkien jokabide berdina, inundik ere. Hori da hemen kutxaren diskusioan sartzen dana, zenengatik hartzen du horrako garrantzia, ezkerra bertzalean beste edozein herriko gizarteetan, osea gizarteko beste edozein ataletan, garrantzia hartzen du pisua duelako, hori da kuestioa, eta bere jabetza pribatu ez dalako. Itziar eta zigo. Bai, hendik esan nahi nuke, nire bat nator ez dela banku huts bat, besterik gabe, eta, bueno, dimisioa ikusten da, mugimendua dagoela, eta horren atzian dago, bazeri emango zaion seguruna lehentasuna, ez da. Ba, nik eskatzen daute, ba, nik ere irakurri ditutain bat elkarrizketaz, besteak beste Xabier Iturberi egin zitzaiona duela hilabete, eta horrela, bote prontoan eskatzen dau, entzutea alako banketxe bateko ardura hon bati, ba, esatea, bai, ez dala lanposturi sortzen, ez dagoela iniziatibarik. Eta ez dakila zergatik, bueno, ba, horri oso kezkagarria iruditzen zait, erantzukizun zuzena ez dakit izango du, baina, bueno, 2008an, baina horrela moztu zituzten kredituak. Izan zen oso zorrotza, eta orduan, bueno, nik ez, uste dut horrelako komentariak kezkagarria diala, beste komentario bat ikusi nun elkarrizketa horretan bertan, esatezuna, bueno, ba, merkatuak agintzen duela. Eta, bueno, ba, niri esaldi horrek ere kezka sortzen dit. Horrela komentario horrek kutxa bankeko arduradun baten aldetik. Gutxienez hori, gero, zeinekin behar duen zer, eta, bueno, ba, dimisioen atzean seguru daudela desadostasunak, edo bakoitzak bere eredua zindula batek edo aurrera atera, eta, bai, logikoa iruditzen zait, baina hor garrantzitsuena da, bueno, zera baki hartzen diren, eta konkretuki herri jakin batean, leku jakin batean kokatutako finantza entitate bada, eta erantzukizuna ditu noski. Beste abeste, argi dago zeinen diruarekin egiten dituen gestioak, ez da? Bezeroen diruarekin, orduan... Bai, bezeroen diru privatuarekin. Ez bezeroen diru publikoarekin, zan behin astu itxen diz gauza... Bai, bezeroen diru privatua, ba, orain dikan gehiago erantzukizuna handiagoa. Iritze zaite. Kutxabanken fundantzaren artean, euren kontseiluetan eta ordezkatuta dauzela, instituzio publikoetan ordezkatuta dauzen alderdi berdinak. Beraz, badaukate bidea euren mesua helarazteko. Mario Fernandezen inguruan esan dozuen, eske, boltsara, Mario Fernandez ez da esan nik aterako dut kutxaban boltsara. Beraz, dekona da, testu inguru normatibo aldakor bat nun. Banko Espainiak egunetik egunera doie gauzak zorrosten, eta lehenengo eta esan zuten eske inork esen dagoki 140 baino gehiago. Eta, euretako bat zeukan 147 uste dut zana. Lehenengo arazoa, segiten dut soberan deko dan 147 horrekin. Eta ez, eske denek bateri igual esen dute euki 140 baino gehiago. Ah, denen artean esen dute euki, denen artean dukate 140 baino gehiago. Barritzeko dago kontu hau. Baina eske, baina hau aurrera doa, eta nik ez dakit Mario Fernandezatik segatik jun zen, edo zan jun. Baina, kutxabank ezin ditu beren erabakiak autonomoki hartu, testu inguru normatibo hori alde batera utzita. Azken finean, egingo dau, Banko de Espainiak agintzen dagoena. Nahi, da nahi ez. Eta askoten esan dugu maionetan, kutxabank izan da berak egin ez dituen akats askoren erruak paga dituenak. Estatu mailan dagoen entitate finantziori solventena da.
Eta tratatzen dabe, ba hori, kajamare, zeran zen bankaja baten modura. Aplikatzen diote premisa berdina, baina eske egoera guztiz ez berdina da. Eta bai badagoela alde bat, kaja honetan eta beste kajean artean. Kutxabank berez ez deko muara gitzi hau hobeto kudeatzen dutelako, baizik eta eske euskal gizartean hobeto pagetan da. Eta hori, zemakikaz, inpaguetan, inpagu gitzien dekien egirrealdea diez, euskal autonomia erkidegoa Nafarroa eta Errioxa. Beraz, zeure bezeroeko beto pagaten badabe, zeure arrisku politika nahi da nahi ez, emaitza hobeak beharko ditu, baina ezke, debate guzti honetan beti azten dugula, marko normatibo bat eta reguladore bat, eta reguladore horrek pintzen duen bideti jun berzabela, eta ateko zula bidetik ateratzeko aukerarik. Gaur egungo egoeran, malgusiago izan barko da, zebestela, karo. Baina ezke ez da, ezke zorrozten da. Baina, bilatu barko dia bideak, nik ez dakizkik, Reguladore badaude, baina askotan, reguladoreari aurre hartuta izketan haitu dira hemengo kutxako zuzendariak. Bueno, eta... Reguladoreari aurre hartuta. Oita masegundu, reguladorearen kontua aitzaki bat izan dela, ez bakarrik Kutxabank, baizik eta kreditu entidade askotan. Hau da, gestorek erabiltzen dabe Espainiako bankuaren iritzia esan dau, ez dau esan, baina aitzak moduan jabeen aurrean gauza bat edo beste bat zaltzeko. Danak, zure gandik urrutisea emak dauden ez, azkeneko ita zure ematen ditu, nebelen baizu. Ez, mus. Alfonso Alonso, Espainiako osasun ministroa, inartik aurrera. Be jode, gala, zehose badaki honek osasun gintzari buruz edo, ez da? Liberari galetan. Ez deko erronka, zaila dinot, aurrean egondanen paperra hobetzea oso zaila, ez da? Mikel? Beste desastre bat gehiago. Oso animatute ikustu zaituzet, zuk nahi duzu zerbait esan Alfonso Alonso. Bueno, Kataluniara joango gera, saioasi orduko ikusi duzue Oriol Junqueras, labur bilduz esango dizuet, duela azte beten basek egin zuen bezala gaur bera izan dela Kataluniako gizartaren ordezkaritza zabala baten aurrean agertu dena, mas presidentea bertan zela aritu da, paperi gabe, ordu terdi luzez aritu da, esan du, abiatu du ere itzaldi esan az sekula baino gehiago, sekula baino elkartuago, sekula baino hobeto daudela aurre egiteko duten erronkari begira. Berak aniztasunean oinarritu du neurri handi batean bere hitzaldia, eta Katalunia anitza delako zerrenda bakarra ez, zerrenda asko den aldeko proposamena egin du, hauteskunde plebiszitarioa batzuk egiteko, konzentrazio gobernu bat, hauteskunde kanpaina bera, programa bertsua, eta lema ere oso antzekoa izanik, hori oso labur bilduta esanik. Bai, niri enbidien boten dozte, alako politikari bat urtetea eta ordu eta erdi egotea berbetan, galdera geratxuten hau da beste, eta pasadan aztien lehen Mikeleke goratu dut moduen, zelan mazek be egin zuen alako agerraldi bat, nire enbide emoten dut, baina ben interes bit daude, bai batasuna, bai erabakitzeko eskubidea, baina mazek gura da gauza bat, eta Junqueras beste bat. Junqueras ezagatik, abik eta garbi gaur, berak irabazteko aukera dekolako. Beralderdia lehen... Horrein dikere bai? Horrein dikere bai, ezke mazek ez deko partidu, deko koalizio bat nun, bueno, bikotan esati bat ez dau jun nahi bere bidetik, eta bere alderdi barruan, ba, bueno, bakiko ditu bere liskarra, beha, ez daki, bueno, azkenean inkestari eman nahi diosun balioren arabera, ez da, baina nahiko nabari izan da, eskerraren, edo kontsentsu bat dago, eskerraren inguruan, zeinek esan dauen, eurek irabaziko dutela, beraz, azkenean, mazek buru daukan zerrenda baten, mazek bere... gabesiak eskutatuko ditu eta bere izango da lider bakarra. Eta Junqueras diona da, bueno, guazen bat egiten, baina hauteskundaren biharramunean zergatik, berak irabazteko aukera handia dituenako. Edo zen kasutan, alakotan sarri eztabaidatzen da kontua da, zer dan hobeto bakarrean eta bakarrortara gian batzeko batzuk zailtasunak izan ditzaketela, edo bakoitzak berea egin eta gero, bueno, helburua inargi izanik, gero danak bat egitea. Nik ez dakit hor, ere, nik bueltasko mandizkiot gaiari, baina egia esan, bueno, ba, seguruna, bi aukerek izango dute bere alde hona eta txarra, niz nahiz gai ere baloratzeko kontua zein planteatu duntan nola, eta, bueno, gauzoiek ere izaten dira, ez da, tartian. Ez den dikazioari buruz, bai aipatu nahi nuen, bueno, eta lidergotzari buruz, argi dago Katalunian oso nabarmenari dirala agertzen gai hauek, ez, lidergotza sendo bat, handia, eta, bueno, eta gainera komunikatzeko gaitasun hori ez bakarri mazena,
Junkeraren are bai, eta bueno, nik uste hemen izan ditugula zantzuak, Ibarretxe lehendakariak paperik ematen zituen diskurtsoak, edo bueno, ni behintzat gogorat, eta ereuki du bere lidergotza partean, nahiz eta bueno, ba, bertan bera geratu zen, eta ba, ez dakit, gogoetain barko dugu herri honetan ere guk lider posible batzuk baditugula izan ditugula, baino apaldu inditugula, eta beste bat kartzelan dago, bueno, ba, nik uste dut lidergotzarena oso gogoeta interesgarria dela, Kataluniakoa oso eredu polita gertatzen ari da, ausardia handiarekin jokatzen ari da Mas presidentea, eta hori nik uste dut, bueno, ba, ia kutsatzen gean. Miguel, bi eredu, eta askotan azpimarratu izan duguna saio honetan, gizarte zibilak izan duen eragina prozesu honetan guztian, eta gizarte zibila ordezkatzen duen zati handi bat, Kataluniako Asamblea Nazionalak, bueno, zerrenda bakarra nahi du. Bueno, edo horren aldegin. Zerrenda bakarra, edo gutxienez, idea bakarra. Hori da kuestioa, gero hori nola bermatzen dan, hori da hemen kuestioa eta diskusioa, bueno, ze gertatzen ari da hemen. Nik uste dut, hilaren 9a eta aurreko egunetan ere hori garbi zegoela. Horre ondu zen, alako joko bat, nik uste Masek irabazintzuela joko hura, hilaren 9an bera azaldu zen, bueno, baina hor bat zegoen azpitikan beste movimentuat. Hau da, eta gainez ematen dira asteko, hemen, Ezkerra eta Masek izketan egia, baina CUP eta Iniziatiba per Katalunia zuzenean desmarkatu ziren lista bakar hortatik. Hori zuzenean, beraz, hilaren 9ko argazioa ezin da errepikatu elezioetan. Hori lehenengo, bi. Gainez... Bueno, utziazu kuñatxo bat sartzen esan dezun hortan. Garrantzitsua izango da fase honetan ere erakusten duten adostasuna. Bai. Eta gogoratu zazu, azaroaren 9ko aurreko aste horretan, Masek nola lortu zuen bere bidera ekartzea gainerako guztiak. Bai, bai. Eta adost, horregatik esan dut, hilaren 9an, bera nagusi azaldu zala, hilaren 9 gabean, azkeneko, egunetako azkeneko astean egin zan, joko politikoaren barruan, eta ERC nolabait esateko, gelditu zan, bueno, ba, haututa, lehen ozaukan egoeratik. Baina hori esan da, hori esan da, nik uste dut, importantea dela, Katalunian azaltzen nahi, hau na, mundu guziek esaten du, danok ados gaude helburu batekin. Baina batzuk horren azpian tapatu nahi dute guztia, eta beste batzuk esaten ez barkatu. Baina oraingo gobernu ereduak badauzka gabeziak, eta Masek lema honen edo helburu honen azpian gorde nahi ditu, gabezioi edanak, eta beste alderdi politikoak esaten ez barkatu. Adostasuna daukagu oneraino, baina hortik aurrera ez. Eta elezioetara eta jendartera joan behar balin badugu, horiek maiganean behar ditugu adostasunakin, eta ez adostasunak maiganean guztia jarrita. Eta herritarrak aukeratu dezala, zenek zuzendu behar duen, ez baita berdin batzue zuzendu edo bestea zuzendu ere. Ez baita berdin. Zatik, batzuk nahi dute, independentzia, bai baina, alako gizarte eredu bat eraikitzeko. Eta beste batzu eberriz, beste gizarte eredu bat. Eta hor gizarte ereduen talka ere badago. Momentu honetan gizarte ereduen talka ere badago. Hori, esango jazu, Iniziatiba eta CUP zenegatik zuzenean desberdintu ziren. Edo, ze pasatzen da, ERC-en sozialdemokrata programa eta eskubiko ziuren eskubiko programa berdina dira? Ba ez dira berdinak. Eta horrek ondoren aditu gero ere. Ez zalantzalik ez daukaten. Nik uste, garrantzitsua niretzako da, saltza honetan, hau da, helburu berdina markatzeko gai dira eta adosten dute. Berazu Oriol Junkerasek esandako proposamenarekin adosago esan behar duke. Bai, ez, eta Oriol baino leheno CUPekoak eta Iniziatibak esan zuenarekin. Hau da, ez barkatu gohonera nioko adostasuna genduen, hori betetzen dut, eta etorkizunean ere horretan ados gaude. Baina horretan bakarrik, hortik aurrera ez. Bai, baina beste. Hori da, kuestio, oain, itxoen, nabarren dugu behar. Nik uste danak ados daudela, lau alderdi politikoak, elezio hauek ematen dituzten ondorenak, garbi utzi behar dutela Kataluniako herritarren nahia. Emaitza argi bat. Argia behar da, emaitza argi bat behar dela,
etorkizunean herritarrak oro harki zer nahi duten mai gaina jartzeko. Hori da importantea. Eta mase daukan abantaila da esatea papeleta bakar batekin ba, argazkia askoz bi hobeto ateratzen dela. Hombre, masek ez kezteko beste irtenbiderik. Claro, hori da kuestioa. Igual, amilde gira doa. Berak aukerarik ez dauka, baina abantaila hori, bai, esan ez behitzu. Hobe, irudien gure badugu islada daiteen alako adostasun bat, guazen denok papeleta berdinen egoten, baina, karo, eta burun hor da. Eta bigarren, da erugarren, alderdi guztiokikoa daituzte Katalunian euren interesak, ez da? Eta guzti zentsuzkoa iruditzen zaite niri Junkerasen jokaldi baina mazen nabio, mazek oso zuhurki ibili da, prozesu guztionetan, eta eure bien artean konpundu behar gaute. Itziar, beste zerbait erantzin nahi? Pentsatzen dut hartu duten bidearekin eta iritsi dian punturaino adostasune iritsiko diala, baina egia da, horrek logika dula, baina ez dut uste ikusten denaren arabera gainditu ezin dezaketena, edo bentsat itxura hori duztakit. Nik usteet, gizarteak gaindutota dukala, hau da, eta gizarteak garbi dauzkala batzuen da besteen da besteen da besteen nahiak. Gizarteak esikitzen duena da, ezu baino hemen helburua daukagu aman komuna, hori bermatu zagun. Gero nola hori beste kontua da, baina bermatu zagun hori. Hori da kuestioa, importantena netzen ikuspuntutik. Jarrituko dugu gertu-gertutik Kataluniako baia, ikusiko dugu momentu honetatik ataka, honetatik ataka balin bada nola egiten duten aurrera, eta, bueno, zein diren, urrengo urratxak hauteskundeak deitzen dituzten edo ez dituzten deitzen maiatza baino lehen, hori ere garrantzitsua izango delako, eta seguraski erabaki horra beraientzako, ez beraien mezua beste gainerakoan ez dakit hor galtzeko. Puntu txiki bat, Masek izan ezik, beste hirurak lehen bai lehen elezio egitea esikitu dut, beste hiru taldeak. Bereala. Bai, nahiko lituzkete, otsailan, aipatu aipatzen dituzte. Ikusiko dugu, haize, minutu bat preso ez hitz egiteko, atzo ikusi genituen Rajoy eta Hollande, Parisen, esan zuten bereien izerrendan etxe dudela euskal presoak, edo zein kasutan, ondoren Hollandek esan zuen, bueno, Frantziak preso guztiei kondizio berak eta baldintza berak ematen jarraituko zuela, gaur Erkorekak esan du, bueno, horrela balitz, bera postuko litzatekela, iduditzen zaiolako batzuri salbuespen egoerak ezartzen zaizkiela. Edo zein kasutan aipatu beharra dago, Francisco Mujica Garmendia, Santiago Arrospide Sarasola eta Rafael Caride Simoni gaur Espainiako auzitegiak Frantzian bete duten espetxealdiko denbora, zigorzoari kentzea onartu duela, beste kasu batean aztertu egingo dute hori egin edo ez egin, nola ikusten duzu egoera? Erik ez dut uste preso guztiak dauzkatela eskuide berdinean. Ez nik, ez inorgitzik. Rajoyk bera bai ez deko larentasunen artean presoen asuntua. Berari bosta jola, eta gainera aurpegi handiz urten alda telebistan aurrean esan ez, uste dut, azte honetan edo pasan, aztean ekipindago egindako galderari erantzun dezen erantzun zion, gainera, sakabanak eta euren onurako da, ez da, dira, 2008 urtean gagoz, urratxak zeuk eman edo bat ematek egun barko. Ia amabostean, bai, itxi faltara da. Urte berri honen esan ditain da etxaide, kalkulatu. Bai, Itziar. Ez, bueno, handik uste, hemengo bideari eman bartzaiola tinkotasuna eta indarra, eta horretarako bizikidetzako maiak edo espetxe araudiak aldatzeko ginduen proposamena horri tinko heldu bartzaiola, sare elkarteak ere bat egindu eta garrantzia da handia eman zaio justu daude puntu klabeak, hori, nolabait eskubideak ezurratzearena, eta, bueno, eskubideak ezurratzearena, 70 urtetik gorako presoak txeratzearena, ibarkatu askatzearena, gero gaixolarriak ere txeratzearena, eta, bueno, eta sakabenak eta politikariekin amaitzea. Hori, bai Jaurlaritzak eta bai presoen elkarteak bat egin duten proposamen batei eman bartzaion ikustet benetan garrantzia, eta hori horrek izan behar du bidean ere ustez. Hain garrantzitsua den gaian, eta benetan lehentasuna jarri bartzaion gai batean daukan giza irismenagatik. Rajoyk ez du ezerringo, talderri sozialistak ez da ere. Ez da ere. Zeratik, nik ez diot entzuten, itzik ere, eizaten duen ere aurkako iritzirik. Ez da itzik ere. Beraz, sinesgarritasun gutxi dauka, aldarri sozialista esaten duenean, PP-ren politik ez ditu eraiten, barkatu gaudu batzutan bai, berdinak. Gaurko diskusioa izan da, inzuzen ere egingo alduten
paktu handi bat PP eta PSOEren artean, Cospedalek halako zerbait esan du gaztelagi baten. Claro, zesa behar dute, ez dute lurro, esterik. Bildurra sartu. Ez que besterik ez dute behar, paktu hori eite aldarri sozialista izkutatzeko, besterik ez dute behar. Baina, esan nahi dutena bat, hiru preso hiekin hartu dituzten neurria segurasko, Europara jun beharko da, berriro, beste muturrek bat hartzeko Espainiko gobernuak, bat gehiago, baina etzaia, joli. Hiru preso hauekin hartu dituzenak, espetxealdia denboraldi osoari kentzea da, eh? Osea, Frantzian egindako denbora... Abai, kentzeak. Ahi ziren pentsatzen, berriro, ingenieri juridikoa teitea alderantzizko bidean. Hori urartu dizut, markatu. Bi iritzi daude. Preso batekin gainera, esan dute... Eta gaina aplikatu dute kasu batean iritzi nolabait aldekoagoa, eta Frantziakoak balio du, bete etako zuen. Zer abakiko duten gai honen ninguna. Baina audientzian bertan, ez daude ados, Europako batasunak 2008an edo emandako legearekin edo. Eta hauek amortizatu dauka estatu mailan, presuen da, gatazkaren da, etaren historia amortizatu dauka, hau ez dute ematen pausoak bakarrikan ere ez. Baina ez PP-ek eta ez alderri sozialistek. Nik ikusi zamanu, orain etorri dan idazkari berriak, ba nola bat esateko, bueno, eman zaun honi beste bide bat, ba sinesgarritasuna emango nion. Ez du hendik itxik esan. Ez da, itzik ere ez. Gai nagusia ustelkeria delako, eta ustelkeriak dana estaltzen dago. Bueno, eta Katalunia. Baina gaur ustelkeria, ze Kataluniako euri pentsaten da bila pasain dela. Ez da, ikusten barrero gurtako dela, baina gaur egun da ustelkeria. Eta auditzen nazionala dena eta zena, ez da, baina lehen, eta, bueno, bada, zuzen bide prinsipio bat, Espainia ez da asko aplikatzen hori, non bizin niden, ez da, ez que ja, zeu pena ja, bete behar dozu, ezin dozu bibider pena berdina bete, baina ezke ez da audientzia nazionalak esan dagoelako, da legeko prinsipio bat, lege penalen haunerrezko prinsipio bat. Baina hori da zalantzan da hona, dibidez. Bueno, ezke hemen dena dau zalantzan, ezke ez gara oso estatu demokratikoa, bueno, ez gaude oso estatu demokratiko baten. Eta lehen esan dozunak Cospedalen koalizioa dara, bildurra, baina bildurra eurek. Gara ikusten dabe zer etorten jakin gainean, eta sistema guztize, hankazgora ipintzeko, kolokan dagoela. Haizu, atzo hasi ginen, baina gaur bukatu dugu, eta gaur abenduak iru da, eta euskararen eguna da, eta, bueno, ba, egia esan nire ez nahiz oso egun zalea, baina egunetan ere ikuskatzen dira egoera batzuk, eta euskarari omenaldi egiteko aprobetsatzen denez, bukatu dezagun horrela. Bolta daitela lehentasunetara. Azken aldiontan ikuste zatiut, egun horiek rebindikatzen nahi izan ez da ere. Zer egun rebindikatzen duen azkena? Aurreko, indarkeriaren eguna. Indarkeria jasatzen dute emakumeen. Ezinbestean. Ez ditut edo zein eguna. Baina ezinbestean. Nere leloa hau izango da orduan. Euskerak irureren da irureta bostegun. Efektibamente, azpimarran izaten dan bezala. Egunero egiten degulako azpimarra. Horantxe esango dute egunerokoa. Mikel Itzakerre mila esker, zuri jodizu mobilak, eh? Itziar Nogera eskerrik asko menizateagatik zigorruzkega milazkedera diazelea eskerrik asko egunero esaten dizudan bezala bihar ratzaleko bostak eta lorretan hemen txizango gera, egunak ematen dituen gaiak azpimarratzeko prest egunero bezala zuen zain egongo gera egunero bezala euskera zarituko gera zuen zain egongo gera benetan gabon eta milazkedizan digu zuen arretagatik. Gero